Eta Euskadiko Ezkerretik parlamentuko idazkaria izetera, ezta? Bueno, parlamentuko hauteskundietan, hori 80an izan zen, nik uste dut 80ko martxoan izan zela. Maila antolatu behar zen, da, hirurogei lagunekuek ginen. Pentsatu behar da, HBK amaika eukezela. Baina ez zanpaten. Gero konturatu dira, orduko errakuntzaz, nik inoz zeutzete Durangar bati, izenazetan grabatu ez da, errube zeuen izen zuen. PNV-en kontra dezen. Parte hartu behar zen duen. Kontxo, beste batzuk bakarrik itxibarik. Akabo. Parte hartu behar zen duen eta ez itxi maioria, ezaukenari maioria izeten. Claro, 70tik, 25 bakarrik, ez da maioria, 31 da maioria. Gehiengo osorik, nik inoz ez zautzete AJ-ko bati baino gizari, herri honetan ez dozue inoiz gehiengo osorik izan. Inok ez dagoak. Eta hori, horren, lehen aipatu dut, horrekin aprobetsatuko zan AJ, baina HBP bere responsabilitate dauka, Gero gertatuko zirenak, baina esate baterako maila osatu zenean, 5tik 3 PNV-koa ziren. Da 2 bakarrik eukezan, 3. erregalatuta. HB etzalako joaten. Eta gu 6 ginen, bat txutxakon gero, Alderdi Komunistako izen zen zera, Lertxundi, 7, arekin 7. Baina, esate baterako UCD maizen dauen, UCD 6 geuk esan bakarrik, Osa, UCD egon zan mailan etzalako egon behar. Etxakolako toketan.